Gaur egun, Euskal Herria munduko lurralde aberatsenen artean dago. Baina bere eremu zabal batek nekez ezagutzen du aberastasun horrek dakarren ongizaterik. Hain zuzen, landa eremua deitzen dugun zati handi bateko erakundeek eta herritarrek zailtasun handiak dituzte eguneroko bizimodua eremu urbanoetan bezala gauzatzeko. Lana aurkitzeko, lantokira iristeko, edota eskola zein osasun zerbitzuak eskura izateko. Udalbiltzak, Euskal Herriko Udal eta Udal Hautetxien Biltzarrak, Euskal Herria kohesionatzen, lurralde eta esparro batzuk biziberritzen, eta gure nazio hau orekatzen joan nahi du. Besteak beste, horretarako sortu zen Udalbiltza 1989an. Bilbon egindako batzarrean, onartutako bost printzipioetatik bat, nazio eraikuntza bultzatza izan zen. Udalbiltzak, 2002an Euskal Herriko Garapen eta Kohesio Fondoa sortu zuen. Bere egitekoen artean dago nazio garapena sustatu eta bazterketa instituzionala bizi duten lurralde eremuetara nazio elkartasuna bideratzea. Instituzioaren 10 urteko etenaldi behartuaren ondoren, aurtengo martxoaren 2an egindako batzar nagusian, Udalbiltzak Garapen eta Kohesio Fondoa berriro abian jartzea erabaki zuen. Bere baitan, tokiko eta mugaz gaindiko politikak azpimarratuko ditu. Gabezia eta ahulezia nabarmenak daude. Eta hor jarri nahi du indarra. Esate baterako, Euskal Pirinioetan. Euskal Herriko lurralde eremuaren zati handi bat landa eremutzat har daiteke. Eta hain justu, Euskal Pirinioetako udalerriak dira bazterketa egoerarik larriena bizi dutenak. Handiak dira arazoak. Euskal Pirinioetako udalerriak euren hiriburu administratibotik urrun daude. Oro har, distantziak 60 kilometrotik gorakoak dira. Ikastetxera, ospitalera edo oinarrizko zerbitzuetara iristeko distantziak ere oso handiak dira. Egoera are larriagoa gertatzen da gaixo kronikoen kasuan. Euskaraz eskolatu nahi duten umeen edo euskaltegira joan nahi duten helduen kasua ere latza da. Ia udalerri guztiek biztanleria galdu dute. Gero eta jende gutxiago bizi da. Era berean, gero eta zaharragoa da Euskal Pirinioen eremua. Beraz, biztanleria txikia eta zahartze eta saltua aintzat hartuta, bertan dago gaur egun Euskal Herrian etorkizun demografiko iluneneko herrien kontzentraziorik altuena. Alor ekonomikoan, lehen sektoreko jarduerek indarra dute, nekazaritzak eta basogintzak. Batez bestekoaren gainetik daude nabarmen, eta Euskal Pirinioen ezaugarri ekonomiko nagusia osatzen dute. Halaber, indartsua da ostalaritza eta turismoa oinarri duten zerbitzuen sektorea. Aldiz, industria edo tareikuntza arloak txikiak dira. Azpimarratzekoa da, langile autonomoen tasa altua ere. Euskal Herriko bataz bestekoaren oso gainetik baitago. Autonomo asko egoteak, agerian jartzen du enplegu ugarik duen babes maila txikia. Ondorioz, larria da Euskal Pirinioen egoera, administrazio nagusiek ez dute interes handirik bere garapena sustatzeko. Aplikatzen diren politikek, zonaldeko komunitate biziraupena eta euskal identitatea auzitan jartzen dituzte. Bere gainbeherak, alderdi ekonomiko eta sozialak izateaz gain, baditu osagai politiko eta administratiboak ere. Hala ere, Euskal Pirinioek bizirik jarraitzen dute. Landa eremuko edo mendialdeko beste zona batzuek bezala. Guztietan ere, bertako udal, kontseilu, patzuergo, elkarte edo eta herritarren grinari esker. Biharko eguna bez dago ordea. Euskal Herrian, lurralde bazterketarik handiena nozitzen duen zonaldea izateagatik, abiatu nahi du Udalbiltzak fondoaren tokiko garapeneko lehen egitasmoa Euskal Pirinioetan. Bertako instituzio, eragile eta herritarrekin batera. Nafarroa Garaiko, Nafarroa Behereko eta Zuberoako 103 udalerri hautatu ditugu denon artean. Etorkizun hobe bat izateko lan egiteragoaz eta funtsezkoa izango da bat egindaritzea.
Euskal Pirinioetan, lan eta bizi.